Kaixo, egunon, eta ongi etorri guztioi Udaltopen 16. Edizio honetara. Aurtengo edizioan ere, aurrekoetan bezala, gure ustez jorratu beharreko eremu edo esparru bat aukeratu dugu ezinbestekoa euskararen normalizazioaren bidean aurrera pausoak emate aldera. Hauxe dugu aurtengo gaia askotan egin izan dugun bezala galdera bidez formulatua. Nola erakarri etorri berriak euskarara? Eta euskaldunok, nola hurbildu etorri berrietara? Ziur nago gehienok ados egongo zaretela, esaten badut, galdera horiei erantzuteko gakoa honako hau dela, harrera protokoloak. Horixe behar baitugu, harrera protokolo sendo eta elkarlanean eraikiak. Jaurlaritzaren aurreikuspenaren arabera, datozen urteetan 400.000 herritar berri izango ditugu gure artean. Ez da gero kopuru makala. Zalantzarik ez dago, harrera protokolo eraginkorrak behar ditugu tokian-tokian diseinatuak. Hori dela eta, udalen partaidetza ezinbestekoa izango da. Gai izan behar dugu udal guztietan antzeko harrera protokoloak egiteko. Eta eginkizun horretan Udaltop egokia da oso. Batez ere, lortzen badugu migrazio arloko teknikariak foro honetara erakartzea. Izan ere, euskara ezinbestekoa da gizarte kohesiorako eta asmatu egin behar dugu gure hizkuntza haien egunerokoan zertatzen ez ezik gu haien hizkuntza eta kulturetara hurbiltzen ere. Aurtengo Udaltopen ekarpenak baliagarriak eta lagungarriak izango direlakoan gaude. Etorri berrien eta gure komunitatearen arteko zubi sendoak eraikitzeko. Besterik gabe, hitza emango diot intzarritari, bera ariko baita aurten aurkezpen lanetan. Nahi duzunean, intza eta mila esker. Eskerrik asko, Lasarte Oriako alkate jauna, eta mesedez gelditu unetxo bat gurekin, Udaltop, Udaletako Euskara Zerbitzuen topaketako argazki ofiziala ateratzera. Eta ez da nola nahiko argazkia, ez da bat ere ohikoa Euskararen lurraldeko instituzio guztiek fisikoki leku berean elkarrekin bat egitea, baina Udaltopek gaitasun hori baduela erakutsi du. Eta gaur, Lasarte Orian, gure artean dauzkagu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundietako ordezkariak, Euskal Elkargokoak, Eusko Jaurlaritzakoak eta Nafarroako gobernukoak, Lasarte Oriako udalarekin batera Udaltopeko antolatzaileak. Txalo bat beraz. Eta argazkiak atera baldin badituzte, lehen galdera egingo nizuke, Jon Antxordoki. Balio haundiko argazkiarekin eman diogu beraz hasiera, Udaltopeko 16. Edizio honi. Jon, neurri batean edo neurri haundi batean Lasarte Oriako udalak eragindako argazkia dela, erran genezake. Bueno, egun ondenoi. Bueno, argazkia zuk ondo esan dezun bezala, ba, bueno, nahiko indartsua da, ez? Azkenean hiru foru aldundiak, Jaurlaritza, Elkargoa, Nafarroko Gobernua eta bueno, erakunde txiki-txiki bat, gu bezalakoa, ez? Lasarte Oriako udala, udalerri txiki bat. Ba bueno, gutzako oso kutxuna da, Udaltop gutzako oso kutxuna da, 2009an sortu zen. Eta bueno, ereindako azileak fruitu oparuak eman ditula irutze zait. Azkenengo urte hauetan gainera ba, gai oso garrantzitsuak jorratu ditugu. Eta, bueno, egitea esan, pentsatzen dut, aurtengo gaia ere oso interesgarria irutze zait, nahi behintzat personalki, eta ulertzet denontzako ere oso interesgarria dela. Azkenean etorri berri mordoa daukagu, herri guztietan, erakunde guztiak daukagu kezka hori ez, etorri berri mordoa daukagu, eta euskararekiko eltzeko forma bat edo zehose bilatu beharra daukagu. Dudarik ez da.
Isak Amezaga, zuri egingo dizut orain galdera, nola erakarri etorri berriak euskarara eta euskaldunok nola hurbildu etorri berrietara izenburu hori jarri diogu aurtengo saioari. Isak, zer egin behar dugu etorri berriak euskarara erakartzeko? Bueno, egunon guztioi. Ba, batetik, bueno, erronka itzela daukagu urrengo urteetarako. Bai, batetik erakunde publikoak, erakunde pribatuak eta herritarren arteko alkarlana derrigorrezkoa izango da, ez? Eta alkarlana segiti dinot, ba, erronka hau ez dala bakarrik, ez dalako bakarrik euskararen kontua. Hemen hezkuntza sailak eta gizarte zerbitzuek bere hauren zeresan handia dauki, ez? Bestetik, zer egin erakartzeko, ba, marko, esparru, ingurune, atsegina, konfiantzaskoa eta euskararen bitartez babestuta edo eroso sentidu daitezela, ez? Ze hizkuntza gizarte politiketan txertatzea derrigorrezkoa edo beharrezkoa bada bere, haurek beste lehentasun batzuk dauki, ez? Eta euskerak, akabu baten izan behar dau, pertsonen arteko zubiak eraikitzeko tresna, eta horreri uste dut ekin behar dautzogula. Zubi horiek aipatuko ditugu. Javi, aurkezpen bideoan Nafarroako gobernuko beste departamenduekin lankidetzan aritzekoa ezinbestekoa zela aipatu zenuen, eta norabide hortan migrazio politiketako zuzendaritzarekin jardunaldi bat antolatu behar duzuela aurreratu zenuen. Zerbait gehiago erran dezakezu hortaz? Bai, Nafarroako gobernu mailan migrazio politiketarako zuzendaritzak dauka lidergo arlo honetan eta bueno, gobernuak daukan harrera planean jasotzen da, ez? Neurri hau topaketa bat, jardunaldi bat, bueno, etorkin elkartekin, etorkin ezberdinekin eta bueno, orokorrean gizarte zibilarekin, ez? Euskara bideak bultzatu duen bigarren plan estrategikoan ere halako neurri bat jasotzen da eta bueno, esan dezaket hasieran urte honen amaieran egin nahi genuela, baina bueno, nolabait udazken hau nahiko beroz etorrela ikusi genuen ekitaldi inflazio bat zegoela, abendua ez da oso hilabete ona ere Nafarroan ezer antolatzeko, gehienak Mediterraneo aldean pasatzen dituzte egun desente, eta pentsatu dugu igual interesgarren izan daitekeela 2025-eko hasieran egitea ekitaldi hau, ez? Helburuak, bueno, ari gara definitzen, ez? Jardunaldi honek ere lagunduko du horretan, ez? Baina bueno, argi daukagu euskara kohesiorako, kohesio sozialerako, aukera berdintasunen aldeko tresna izan behar dela, ez? Baina horrekin batera, pues noski nahi ditugu entzun ahots ezberdinak, nolabait bueno, Euskal Herrian orokorrean esango nuke, baina Nafarroan zehazki anistasun handia dagoelako, ez? Ez ja bakarrik betiko ardatzak kontuan hartuta, landa eremua hiria edo ez dakit, ez? Turismora, nekazaritzara edo industriara dedikatzen diren eskualdeak, baizik eta bueno, arlo hauetan sartzen baldin bagara, bueno, gure eskualde batzuetan, pues inmigranten kopurua iriz daiteke 1/5, 1/6, beste batzuetan 1/24, ez? Hor anistasun hori kontuan hartu behar dugu. Euskara ezagutzari dagokionez, bueno, Nafarroako 20 herritan adibidez, euskaldunak gara populazioen 80% baino gehiago, baina beste 18 herritan 1/1 ez da iristen, ez? Orduan, ez da nahiko genuken argazkia, baina daukaguna da eta hori kontuan hartu behar dugu politika eraginkorrak bultzatzeko. Ta hortaz, bueno, pues halako jardunaldiak ere pues lagungarriak izatea espero dugu ta bide batez pues eskertu nahi genuen, ez? Bueno, pues antolatzaile guztiei pues eskerrak eman behar genizkien, ez? Isakilen galdetu diot nola erakarri etorri berriak euskarara eta Lesuri zuri beraz galdetuko dizut eta euskaldunok nola hurbildu behar dugu etorri berrietara? Samurtasunez, gozoki, astiro eta seguru asko hemen bildu garen guztiok eskolatik, ikastolatik pasatu garela eta gogoan duzue geure maisu, maistrak zelan hartzen gintuzten eta maitekiro tratatzen gintuzten,
eta saiatzen ziren guri guzti hori irakusten, ba horrelase, horrelase jardu behartu genuke guk ere bai. Dakigunok ez dakitenei erakutziaz. Eta batipat, gauza bat erakutsi nahiko nuke. Gogoan, euskara ez dela berez goxoki bat, altzor bat. Askotan horrela irudikatzen digutela. Osagai, betiko osagai ez egindako gaieta batzuk izan daitezkeela, euskara horrela izan daitekeela. Momentu zehaz baterako bakarrik erabil daitekeela, baina hori baino askoz ere gehiago da. Eta horrexegatik hauxe ekarri dut. Ze dirudien bezala, hau gaieta kutza bat da. Eta momentuan disfrutatzeko eman dezake, ez da ala. Kutza honek berez badauka, barruan, eta askok eta asko esagutuko duzue, beste erreminta batzuk, etzean badira horrelako batzuk. Euskarare horrelako xea da. Hainbat eta hainbat erreminta ditu barruan, eta horrela erakutsi beharko genieke guztiei. Erakutsi esateko, euskara ez dela bapatean eta momentu zehatz baterako erabiltzen den hizkuntza bat, baizik eta egunerokoan erabil daitekeen hizkuntza edo erreminta bat izan daitekeela. Beraiek euren etzetatik, euren lurraldetatik ekarritako hoiek konpontzeko, moldatzeko eta euskararen erremintaren bitartez ere bai, proiektu, erronka, ildo berriak eraikin edo josteko. Hortaz, ez dezatela pentsa euskara goxoki edo gaieta kutza bat denik, baizik eta erreminta asko dituen beste kutza bat ere badela. Mi esker, beraz. Zure txanda, Joseba, Ipar Euskal Herrian nolakoa da gaur egungo argazkia? Ba, gaur egun, lehenik euskararen egoera aipatu nahiko nuke, bide gurutzean delako bai euskararen egoera eta baita ere hizkuntza politika. Gure hiru lurraldeetan 51.000 euskaldun dira, hala ehuneko 20, eta kopuru hori txikituz joan da, orain dela gutxi arte, eta proportzioz are gehiago. Gaur egun, 5-1 baizik ez da euskalduna Ipar Euskal Herrian. Orduan, azken urteetan nabarmen mera egin du euskararen egoerak eta euskararen proportzioak. Egia da hizkuntza politiken sorrerak, euskalgintzaren lanak eta elkarrekin eraman ditugun borrokek hori txikitu dutela, baina 60. hamarkadan lapurtar poeta batek Iratze Ederrek aipatzen zuen erdal itsaso iresle bat, erdal itsaso iresle horrek bere lana egin du. Eta momentu honetan Ipar Euskal Herrian bizi dugu krisia bat hizkuntza politikarena, baina baita ere beste sailetan, etxe bizitzan, garraioetan, eta hori guztia presio demografikoak eragiten digu. Lurralde erakargarri bat gara, Frantziako estatutik datorkigu jende kopuru handi bat, 1968-tik 2020 artean, 100.000 pertsona etorri dira, 320.000 biztanle edo pixka bat gehiago gaudenean orain, eta gure datu prospektiboek erakusten digute, hemendik 2050 arte, beste 50.000 pertsona etorriko, 50.000 pertsona etorriko direla. Orduan, horrek erakusten digu, hor badela palanka handi bat, gure hizkuntza salbatu nahi balima dugu, eta palanka hori da pertsona horien aktibatzea, alde batetik jarrera bat sustatzeko euskararen alde, edo gutxienez ez euskararen aurka, eta bigarrenik pertsona horien artean euskararen ezagutza eta euskararen erabilpena sustatzea. Eta bide gurutze honetan indartu behar ditugu gure tresnak, eta gaur egun Ipar Euskal Herrian eztabaida politiko bat bada, euskalgintza mobilizatua da baliabide gehiago jartzeko euskararen alde. Euskal Elkargoak erabaki du bere diru kopurua emendatuko duela gure tresna amankomunean euskararen erakunde publikoari bere aurrekontua emendatuko zaiola, elkargoak emendatu nahi dio, baina beste erakundeak ez daude guztiak ados, eta orduan ondoko hilabeteetan
Euskal Gintzak bere borroka segituko du, horren alde diren hautetsiak eta instituzioek ere segituko dute borroka, behar diren baliabideak emateko Euskararen erakunde publikoari, eta gure ustez, estrategia ere indartu beharko litzateke etorri berrien euskalduntzeko eta are gehiago haien sentiberatzeko aldeko jarrera bat izan dezaten. Bingen, Confebaskek emandako datuen arabera, datozen urteetan 400.000 langile berriren beharra izanen da, horietako asko EAetik kanpo iritsiko direla aurre ikusten dute, hizkuntza politikaren ikuspegitik zein urrats eman beharko genituzke? Egunon guztioi, esan nahiko nuke lehenengo gauza da, hizkuntzaz haratago gure gizartea astinduko duen gai baten aurrean gaudela. Eta gure gizartea hitz egiten dudanean, ez dut bakarrik euskal gizartea hitz egiten dut, gure inguruko gizartei buruz. Josebak aipatu dugu Frantziako egoera, estatuan beste lurralde batzuetan ere ikusten ari gara, baino eta orain hauteskunde europarrak direla eta gehiagotan entzongo dugu, baino badugu Alemaniako berri, badaukagu Herbeereetako berri, eta hemendik Europatik kanpora ere, Europar Batasunetik kanpora ere, ba Britania nagusia dela edo estatu batuak direla. Eta gainera, hizkuntzaren kontua beste gai batzuekin nahastuko da, nahi eta nahi ez, etorkinei lotuta daude itsasoko tragediak, etxe bizitzaren kontuak, lana, integrazioa, gizarte laguntzak edo segregazioa. Esango nuke gure kasuan hau ez dela kontu berri bat. Aurretik esperientziak dauzkagu. Begiratzen badiogu aurreko mendeari, 20. mendeari ikusiko dugu bi momentu jakinetan gure gizartea errotik aldatu zuten gertakizun honen modukoak izan zirela. Lehenengoa, 19. mendearen bukaera eta 20. mendearen hasieran, eta bigarrena askoz bortitzagoa 20. mendearen erdialdera. 1940an hasi eta 1970-80 bitartean. Eta seguruna antzeko egoera bat bizitzera goaz. Aipatuko nuke, Lasarten gaude, eta Lasarte izan diteke 20. mendearen erdialdean gertatu zenaren adibide on bat, baina datuak falta zaizkigu. 1940an Lasarte horia etzan herri bat, lau herriren artean banatuta zagon orduan, Aldameneko beste herri baten adibide hartuko dut, Hernanirena. Hernanik 1940an gerra bukatuta 7.000 biztanle zituen. 20 urte beranduago, industrializazioa hasi berritan, bikoiztu egin zuen bere biztanlegoa, 7.000-tik 13.000 biztanletara pasatu zen, eta hurrengo 20 urteetan, 4 aldiz biderkatu zuen. 1940ko 7.000 biztanletatik, 1980ko 30.000 biztanleetara pasatu zen. 4 aldiz biderkatu zen populazioa. Eta Hernanien bezala, industria garapen bat izan zuten gure inguruko herririk gehienetan gertatu zen hori. Eta horrek erabat aldatu zuen gure gizartea. Litekeena da, horren moduko prozesu baten aurrean egotea berriro ere. Bi ezaugarri ezberdin izango lituzke, gaur ez da industria, oraingoz behintzat, beste lurralde batzuetatik pertsonak erakartzen dituen jarduera bat, oraingoz zerbitzuak dira, beraz, beste erabatera harremanduko dira gure gizartearekin, eta bestetik gure artera, bizitzera, eta bizitza hobeago baten bila datozen gizon emakumeak estatu Espainiarretik eta estatuz Europatik. Ameriketatik datoz, Hego Ameriketatik eta Afrikatik. Eta horrek ere, bere ezaugarriak ditu. Zein da gure gizartean dagoen diferentziarik handiena konparazio bat egin ezkero, oraingo egoera eta ordukoaren artean? Niretzat lehenengoa izango litzake kontzientzia. Kontziente gara zer gertatzen ari garan, da horrek aukera ematen digu estrategiak garatzeko. Eta bigarrena izango litzake autogobernua. 19. mendearen bukaeran edo 20. hasieran edo 1940tik 80ra bitartean ez bezala gaur gure herriaren zati handi batean autogobernu tresnak dauzkagu eta bereziki hezkuntza daukagu.
eta gure esperientziak erakutsi dugu, azkenean hezkuntza sistema izan dela, hainbat herritar, seme alaben bitartez, euskararen mundura ekartzeko aukera nagusia. Eta uste dut, aurrerantzean ere horrela izango dela, eta horrek erronka bat planteatzen digula. Modu zehatzagoan esan da, agintaldi honetan, beste erakundeekin batera, eta gizarte ordezkariekin batera, datozen 10 urteterako hizkuntza politika garatu ditzakeen marko estrategiko bat landu dugu, AROA. Eta AROak, hainbat ekarpenen ondoren lortutako proiektu estrategiko horrek, bere baitan hainbat aipamen egiten dizkio gai honi, eta estrategia zehatzak eta konkretuak planteatzen ditu datozen urteetarako. Ezin ditut danak errepikatu, baina bi titular ipini behar banitu, lehenengoa izango litzake hezkuntza, eta hezkuntza esaten dudanean ez da bakarrik ikasgelak, da hezkuntza sistemak bere inguruan daukan guztia, eta bigarrena izango litzake euskararen aldeko atxikimentua, hizkuntzaren inguruan emozioak, emozio positiboak sortzeko gai izan behar dugu, gure artera bizitzera etortzen ari diren pertsona horiek gure berri izan dezaten eta erakarri ditzagun gure hizkuntzara. Zurekin bukatuko dugu Eider eta Gipuzkoan, beraz, zein dira erronka nagusi horiek? Erronkak partekatuak dira, nahiz eta egoerak batzutan desberdinak izan, ze iparraldera etortzen dira berez eta guk hegoaldean erakarri egin behar ditugu. Gipuzkoan oindala 5 urte egin zen lurraldeko anistasun mapa, hizkuntza anistasunaren mapa, eta hor ikusi zen 120 hizkuntza hitz egiten zirela gure lurraldean, eta horietatik asko beren jatorrizko eremuetan hizkuntza gutxituak. Eta laburtzearren hemen gauzak errepikatu egin direlako eta erronka partekatuak diren enean, nik esango nukena da jakinda Gipuzkoan jende asko eta asko erakarri behar degula eta hizkuntza anistasunaren mapa aldatu egingo denez, jakinda hizkuntza euskera kohesiorako tresna ezinbestekoa dela. Orokorrean, gizartearen ikuspegitik eta norbanakoaren ikuspegitik gizarteratzeko tresna den enean, hor erronka oso handia daukagu. Nola egin kohesioa mantentzeko, kohesioari eusteko eta aldi berean etortzen diren guzti horiek gizarteratzeko aukera gehiago eukitzeko hizkuntzaren bidez. Eta hor erronka bezala jarri deguna Gipuzkoan da ulermen unibersalarena. Alegia, gutako bakoitzak ulertzen badu horrek errazten du erabilera eta horrek erraztuko luke, kohesioa erraztuko luke ere gizarteratzea. Lanketa bat egiten ari gera, Gipuzkoari gune, okerrez balimanago bihar bertan hemen aurkeztuko dena, topagunekin batera lantzen ari garena, hori da Gipuzkoan landu nahi duguna, baina hori aurrera eramateko edo bestelakoak aurrera eramateko, ezinbestekoak izango dira elkarlana, izango dira berrikuntza, hemen ere aipatu dana, eta esperimentazioa. Horietxek, izango dira, horietxek dira gure erronkak, eta horiek gure tresnak identifikatutakoak aurrera egiteko. Eskerrik asko. Mi esker, zuri Eider, eta eskerrik asko ere beraz, Jon, Isak, Lesuri, Javi, Joseba eta Bingen. Eskerrik asko gure artean izateagatik, baina batez ere ordezkatzen dituzuen erakundeetan etorri berriak euskarara gerturatzeko eta euskaldunok etorri berrietara hurbiltzeko politikak bideratzeko egiten duzuen ahaleginarengatik eta bide batez euskara sustatzeko lanean sinesteagatik. Bere eserlekoa hartzen duten bitartean Txalo Zaparrada handi batekin agurtuko ditugu.